Euskalduntzeko erakundearen 32. osasun biltzarrera. Ni Agurtzan Mujika naiz, hemen EHUko Medikuntza eta Erizaintza Fakultateko irakaslea, eta biltzar honen antolakuntza lanetan, koordinazio lanetan ibili naiz, Carlos Ibargurenekin batera. Eta gaurko hontan, irekiera mahai honen aurkezle lanetan ibiliko naiz. Eskerrak emaneko nizkieke, gaurkoan gurekin dauden agintariei, Gipuzkoako kampuseko errektore orde jauna Agustin Erkizia, OEko Osasungoa Euskalduntzeko erakundeko lehendakari jauna Carlos Ibarguren, administrazio eta finantziazio sanitarioko sailburu ordea Nerea Urien Anderea, eta Donostiako alkate jauna Eneko Goia. Hauei hitza eman aurretik, bada esan nahiko nukeen zerbait, eta, aurtengo biltzarraren lema, osasunaren sustapena guztion ardura da, eta lema honekin bat eginez, eskerrik asko biltzar honetan, hizlari lanetan arituko zeaten guztioi, baita ere, hitzaldiek entzun eta espero dugu parte hartze eta eztabaidan implikatuko zeaten guztioi, eta nola ez, antolakuntza lanetan jardun dezuen lankide eta lagun guztioi. Luzamendu gehiagori gabe, mahaian daudenei aurkezpena egingo diet eta hitza eman. Agustin Erkizia, Gipuzkoako kampuseko errektore orde jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Donostiako alkate jauna, administrazio eta finantzazio sanitarioko sailburu ordea, Osasungoa Euskalduntzeko erakundaren lehendakari jauna, jaun andreok, lagunok, egunon, eta ongi etorriak gaurko eta bihar ospatuko diren saio berezi hauetara. Lehenik eta behin nire eskerrona adierazi nahi dizuet, biltzar honetan parte hartzagatik eta kontuan izanik 2 egunetan zehar lehendabizikoa hemen da bigarrena Elbira Zipitrian. Landuko den gaia berebiziko garrantzia duela, ziur nago biltzar honetan sortuko diren ondorioak guztiz baliagarriak izango direla. Eskerrik zintzoenak ere, biltzar hau antolatzen babestu eta lagundu duten entitate eta persona orori. Bereziki, eskerrona biltzarra antolatu dutenei Osasungoa Euskalduntzeko erakundeari eta Medikuntza eta Erizaintza Fakultatearen Donostiako atalari ere. Biltzar honetan parte hartuko dutenen balioa kontuan izanik, hitzaldi, mahai inguru eta tailer guztiak oso interesgarriak izango direlakoan nago. Jaso ezazue ongi etorria ditzuena unibertsitate honen izenean. Espero dut lan saioak emankorrak izatea. Zuentzat, garrantzitsuena zer den galdetuko banizue, ziur aski gehienak ondorengoa erantzungo zenukete edo genuke, osasuna. Orain arte, ezerk ukatzen ez zigun osasun publikoa genuen, eta ugaritasun egoera horretan, batzuek edota askok modu ez egokian eta gehiegikeriaz erabili ditugu osasun baliabideak. Garaiak aldatu egin dira, eta orain sektore guztietan doikuntza neurriak hartzera behartzen gaituen egoera bizi dugu. Osasun arloan ere bai. Baina ni ez naiz ahotsik egokiena gai sakon honi buruz hitz egiteko biltzar honetako parte hartzaileen maila kontuan izanik. Hala ere, utzi dazue gogoeta bat egiten. Sektore publikoak batez ere zerbitzua dakar. Eta guztionak diren baliabideak, gure esku hartzeak baliabide horiek, ekonomiaren eta eraginkortasunaren printzipioei jarraiki erabiltzea eskatzen du. Aplikatzen diren politikak ebaluatzea, gastua behar den bezala fiskalizatzea, edo eskura dauden baliabideak zentzuz eta eraginkortasunez erabiltzea, are gehiago eskatzen da osasun arloan. Eta misio honetan denok izan behar dugu konpromiso sendoa. Eta horrek, berekin dakar, azken batean kudeaketa hobetzea, baliabideak lortu nahi diren helburuetara egokitzea eta kontrol sistema zorrotz eta eraginkorrak sortzea. Azken batean, biltzar honen leloari helduz, osasunaren sustapena guztion ardura da.
Alde horretatik, bere biziko garrantzia du osasun baliabideak modu egokian kudeatzea, batez ere garai gora beratsuetan, guztiok eskura izan dezagun. Izan ere, hasierako galderari berriro helduz, osasuna da gehien axola zaiguna. Eta inzuzen ere, arlo horretan dihardute ikerkuntzan eta irakaskuntzan medikuntza eta erizaintza fakultatearen Donostiako atalaren hainbat irakaslek. Unibertsitateak bere gain hartzen baitu ezagutza sortzeaz gain, gizarteratzeko duen betekizunaren konpromisua. Eta horren, adierazgarria da biltzar hau sustatu izana, osasungoa euskalduntzeko erakundarekin elkarlanean. Modu honetan gainera, unibertsitateak bat egiten du erakunduanen euskara osasun arloan sustatu eta bultzatzeko helburuarekin. Honela, aipatutako Donostiako ataletik egindako hainbat ikerketa proiektuetan oinarritutako edukiek lekua izango dute biltzar honetan. Era berean, aipagarria da ere, osasun sustapenaren arloan, Donostiako ataleko ikerketa talde batek indarrean den Donostiako udalaren lehen osasun plana egin izana. Era berean, lehenengo mai inguruan aurkeztuko den autozaintza programan lanean dabil ikerketa taldea, Gipuzkoako Foru Aldundiko etorkizuna eraikiz deialdiaren barne. Azpimarratzekoa da ere, gure unibertsitateko euskara errektoreordetzak eskainitako babesa biltzar honetan gaztei zein gure ikaslei lekua eginez. Horregaitik, guztiagatik, nire zorionek beroenak ematen dizkiet biltzar honen antolatzailei eta zuen analisiak eta ondorioak guztiontzat baliagarriak izan daitezen eskatzen dizuet. Besterik ez, eskerrik asko zuen arretagaitik. Eskerrik asko, jarraian, Carlos Ibarguren, OEko lehendakari jauna. Zeure daitz. Eskerrik asko, eta egunon, inguratu zaudeten guztiei. 32. biltzarra dugu hau, bai. Agurtzanek esan duen bezala, osasunaren sustapena guztien ardura aukeratu dugu lelotzat. Eta aurten nik uste, ezberdintasun handi bat egin dugula aurreko biltzar gehienekin konparatuta behintzat. Aurten osasunaz hitz egin nahi dugu, ez dugu gaixotasunaz hitz egin nahi, eta osasunaz hitz egin nahi dugu ez da. Eta galdera gehiena bezala oso erresa da, erantzunak izaten dira problema, baina galdera oso logikoa da, ez? Zer egin dezakegu, zer egin behar dugu denok osasun gehiago eduki dezagun, ez da. Eta denok hitz hortan nahiko nuke tartetxo bat hartu, ez da. Ze denok aipatzen dugunean, ikusiko dugu 3. mailan batez ere, 3. maila inguruan, oraindikan desberdintasun ardatz asko ditugula gure gizarte hontan, ez da. Eta, bueno, askotan esaten dugun bezala, eta seguru biltzar hontan berriro ateako dela, kode genetikoak baino gehiago markatzen du kode postalak gure osasun maila, ez da. Eta denok hitz egiten dugunean, kuriosoa da, ze gaixotasunaz eta asistentziaz hitz egiten dugunean, hor nabarmen da osasun profesionalok badugula paper askoz garrantzitsuago bat, baina osasunaz hitz egiten dugunean, beste pertsona eta beste erakunde batzuek sartzen dira artean, ez da. Zesanik ez udalak, 2. maila inguruan azalduko bezala, Donostiko udalaren erlauntza proiektuakin eta osasun arloan gauza asko dituzte esateko, lehenengo maila inguruan ere beste udaletxe baten esperientziak ezagutuko ditugu. Osasun saila ze esanik ez, batez ere bere osasun publikoko zuzendaritza den bitartez, baina beste ekimen guztietan noski. Farmazia profesionalak, hor ditugu askotan kalean ikusten ditugun farmaziak eta gero ikusiko dugu 2. maila inguruan ere ze paper jokatu dezaketen osasun horren sorreran, ez da. Hezkuntzak ze esanik ez, ez? Bai unibertsitateak eta bai osakidetzak martxan jarri duen osasun eskolak, eta osasunak
hezkuntzako osasun asko sor dezakela zalantza gutxi ditugu, ezta? Eta gaur, azkeneko unean, etorri ezin izan badu ere, aldundiak, noski, osasun horretan zer esan handia dauka. Eta ez, eragileek eta instituzioek bakarrik, hemen beste ikuspuntu bat ere sartzen da oso interesgarria dena, ez? Eta hitz oskideak izateaz gain, elkar erabat indartzen diren hitzak dira autozaintza eta auzozaintza, ezta? Lehenengo mai inguruan hontaz ere hitz egingo dugu. Eta nik uste dut denon implikazio honetan autozaintza eta auzozaintza hitzei begiratzen balin badiegu, berehala ikusiko dugu eta hor badago tailer oso interesgarri bat egongo da ere, zeitzaldi ez mai ingurez gain 4 tailer ere edukiko ditugu biltzarrean, bakardadeari nola aurre egin edo, ez da? Eta ikusiko dugu, auzozaintzan inplikatzen gean neurrian, auzoari osasuna emateaz gain, horrek guri norbanakoi nolako osasun kalidadea ekar diezaguken, ezta? Eta denok hitza importantea balin bada, lankidetza hitza denok bezain importantea da, ez? Ze oso argi dago bakoitzak bere aldetik gauzak eginez gero, osasuna zerbait hobetu dezakegula, baina lankidetzan eta koordinatuta egiten balin baditugu, emaitzak asko potentziatuko ditugula, ezta? Nik uste, nik behintzat biltzarrontan asko ikasiko dut, eta segurunako gainerako guztiok ere antzera ikasiko dugula. Niri bukatzeko eskerrak ematea besterik etzai geratzen, batetik talde antolatzaileari, noski, netzako OEko lehendakari bezala oso esperientzi polita izan da, erizaintza eta medikuntza eskola da inguratu eta ze erantzuna jaso dugun, agurtzan bereziki, koordinazio lanetan egin duen lana, eta laguntza biltzarra egiteko ezinbestekoa da, ez? Gaur eman diguzuen babesetik hasita, Eneko, Nerea, Agustin, mila esker, eta eman diguzuen babes ekonomikoa ere biltzarra aurreratea ahal izateko, ez da? Aldundia gaur esan dudan bezala ezin izan dugu etorri, baina babes ikaragarria jaso dugu aldundiaren partetik ere, eta eskertu behar diegu eman diguten babesa. Eta azkenik ere, elkargoak, bai farmazia, bai erizaintza eta bai sendagileen elkargoak ere, biltzar honetan laguntza eman digute eta eskertzea tokatzen da. Mila esker dene. Eskerrik asko, Carlos. Jarraian, Nerea Urien, Administrazio eta Finantziazio Sanitarioko Sailburu Orde Anderea. Eskerrik asko. Egunon guztioi eta mila esker benetan. Osasun biltzar honetan parte hartzera luzatu diguzuen gonbidapenagatik. Eta guztiak egin bezala, lehenik eta behin, eskerrak eman Carlos, antolatzaileei egiten duzuen lan bikainagaitik. Batez ere euskarako, ez? Osasun baten alde, zein euskara beraren osasuna bermatze aldera. Bai Carlosek, bai Agustinek, gaurko jardunaldiak, 32. dagoeneko, osasunaren sustapena denon ardura dela gogoratu eta azpimarratu dute. Izan ere, osasuna oinarrizko giza eskubidea baita, ondare individual eta kolektiboa, daukagun baliorik eta garrantzitsuena. Ralph Emersonen hitzetan guztion artean eraiki eta administrazio publikook, eragile pribatuek eta pertsonek zaindu, babestu eta sustatu beharrekoa. Hala, osasungintzaz haratago doa osasuna. Horregaitik eremu guztietara, politika orotara eraman beharra dago. Horixe da helburu tardatza, indarrean dagoen Jaurlaritzaren Euskal Osasun Planak, baita legebiltzarrean eraman genuen osasun legearen proiektua. Ondorioz, osasun ekintzak ez dira soilik gaixotasunak sendatzea, kalitatezko arreta ematea edota ikerketa bultzatzea. Ezagutzera berri eman dugun
Osakidetzaren 2023-2025 plan estrategikoak biltzen dituenen gisakoak alegia. Horiekin batera, osasunaren prebentzioa edota ohitura osasuntzuen edapena ere bultzatu behar dira. Beti ere kolektibo ahulenei arreta berezia eskainiz. Azken finean, zein da gure asmoa? Pertsona bakoitzak bere osasuna ahalmena osotasunez garatzeko gaitasun bera izatea da. Edozein izanik ere bere gizarte baldintzak. Eta helburua ulertzeko, zeintzuk dira bultzatu beharreko ekintza batzuk. Adibidez, Euskadiko udalerriei askotan tokiko osasun sareak garatzen eta indartzen ari dira. Biztanleriaren osasuneko esku hartzen bidez. Honetaz handi naizela, ezinbestekoa iruditzen zait goraipatzea Euskal Herriko udalen jarduna, zinez eredugarria. Horrez gain eta gazteen osasunari dagokionez, eskola eremuan bizi ohitura osasungarri buruzko prebentzio eta sentsibilizazio programak egiten ari dira. Hainbat sailek baita, eskola bideak programa elkarlanean garatzen dihardute. Beste hainbeste egitasmo, interesgarria aipan ditzakeen, kerigabeko gazteak, sartze aktiboaren ingurukoak eta abar luze bat. Baina, biltzar honen benetako mamia gaur hasita eta bihar arte burutzekoak diren jardueretan datza. Ekin badalanari, gizarte osoaren mesederako izango baita, zalantzari gabe, hemen ereindakoaren usta. Beti ere, batzen gaituen jomugara bidean, hala nola, osasuna politika guztietan errotzea eta osasun, arloko desberdintasunak eta ekitate ezak murriztea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Nerea, jarraian, Eneko Goia, Donostiako alkate jana, nahi duzunean. Erretore orde jauna, sailburu orde Andrea, Osasungoa Euskalduntzeko erakundearen presidente jauna, bertatutakoak egunon guztioi. Lehenik eta behin eskerrik asko, antolatzaileei irekiera ekitaldi honetara gonbidatzeagatik. Eta ongi etorri gure hirira, Donostiara, kanpotik etorri zareten guztioi. Aldi berean, Osasungoa Euskalduntzeko erakundeak urte hauetan guztietan egin duen lana zoriondu nahi nuke. Okerrez naiz, 32 urte bete dituzue, dagoeneko eta urratsez urrats Euskal Gizarteari ekarpen garrantzitsuak egiten joan zerate. Urte erabaki horrak izan dira azken hauek osasunari dagokionean. Gizartearen osasuna zaurgarri dela ikusi dugu, eta naiz eta lehenagotik ere jakin eta badioan jarri, gaurko testu inguruan ezinbestekoa bilakatu zaigu osasun publikoa indartzea eta osasunaren sustapena eta prebentzioa erdigunean ipintzea. Beraz, politika publikoa egiten ari garenontzat oinarrizko gidaderroa da hau. Gure helburua hiritar guztien bizitza kalitatea hobetzen joatea da. Gero, eta hiri bizigarriagoak egitea eta noski hiritar osasuntsuagoak izatea. Horrek eskatzen du ingurumena zaintzeko politikak egitea, kirola eta ariketa fisikoa egiteko baldintzak eskaintzen jarraitzea, bidegorri gehiago egitea, etxe bizitza politika jasangarri bat eraikitzea, hezkuntza sistemaren bitartez txikitatik gai hauek lantzea, elikadura osasungarria sustatzea, era guztietako indarkeriak ezabatzeko lan egitea, zaintza modu berriak irekitzea, gero eta zaharragoa den gizartearen ikuspegia kontutan edukitzea, aniztasuna indartzea eta baita ere noski, euskararen erabileraren sustapen natural eta integratzaile bat egitea. Hau guztia esan da, osasunaren sustapena guztion ardura da izenburupean bi egun hauetan burutuko dezuten biltzarra izugarri interesgarria iruditzen zait. Eta oso momentu honean datorre da uste dut. Denon ardura da, bai, erakunde publikoena, gizarte eragileena eta gizarte zibilarena. Baina gure ardura maila bat gorago dagoela ere uste dut. Izan ere, gure esku dago gizartea alduntzen asmatzea eta horretarako tresnak eskaintzea. Azkenik, bukatu aurretik, eskartu nahiko nuke osasungintzan euskara sustatzeko egiten ari zeraten ahalegina.
Adorro honetan, zailtasunak eta erronkak 11 izan da ere, euskararen presentzia eta erabilera indartzeko urratz garrantzitsuak egin dira eta merezi du bide horretan sakontzen jarraitzea. Besteak beste, euskeraz bizi nahi dugun herritarroi, osasun adorrean zerbitzuak euskeraz jasotzeko eskubidea berma dadin. Donostiako udadean ere lanean ari gera. Gure ahalmenen barruan eta gainerako erakundeekin elkarlanean. Hizkuntzaren normalizazioan eta sustapenean eragiten. Denon artean urratsak egiten jarrai dezagun. Besterik gabe, eskerrik asko eta oparoa izan dedila bi egun hauetako jarduna. Eskerrik asko, Neko. Bueno, mailean aipatu duten bezala, ziur gaude bi egun hauek emankorrak izango diala. Espero dugu egitaraba zuen interesekoa izango dela, eta honekin biltzarra irekita geratzen da. Eskerrik asko.